ikusita badirela dantza taldeak, badirela konpainiak, analisi horretan, eta arreta eta garrantzi handiago merezi duela uste duzunez, zure uste zertan huts egiten ari gara? Dakit, huts egiten, baina usten dut hori da, zuk esan dezunan, etako importantzia gehiago eman behar diogula dagoenari, bai ez, kulturako, euskal kulturako niretako zati oso importantia dela. Azkenean, belaunaldi transmititzen den gauza bat dela, usten dut, baina gauza goiek posible di aldatzea, hori azkenean da nire aukeran dantza konpainiak induna, bai dantzarekin hasia, bai tradizionalizazio eta gauza berriak egiten, berriak irekitzen. Baina usten dut gehiago, azkenean ibezet, hau, azken finean, aur daudena, atzien daudenak, azkenean indarra dakaten guztiak behar dut, horren eskua behar dugu, ez? Azken finean, konpainiak egiten dugu gauzak, azkenean gure kabuz, gu mantentzen gera, baina behar dugu, gero eta gehiago bola honditzen baldin badijoa, behar duguna da, igual atzeko jendea, eraikunde guztik, udaletxe guztik, zerbait hortaz proiektu sartzea, bintzat, garrantzia gehiago ematea. Bai, niretako bai, programazioa ari zara? Bai, programazio, niretako dantza ez da programatzen nahi duen guztia. Usten dut Euskal Herrian antzokia badaude, baina dantza ez da asko, bai, dakate oso... Zirkuitu bat badago, baina handitu daiteke, ez? Niretako handitu daiteke, diru gehiago sartu dezakegu dantza eta dantza konpainia mantentzeko. Azken finean ikusten duguna, mantentzen dugu, aukeran dantza konpainiakoak daramagu Euskal Herrian mantentzen gera, eta hor gaude, baina beste batzuk dantzari asko hemendik kanpo joan beharko dira, porque ez dakate hemen eren nahi duten guztia, beraz. Pentsatzen dut gehiago lanin behar dela hori mantentzeko, usten dut, baina erakundeak hor daudela, baina norbaiteri gustatuko litzaidake, esatia, apustu handiago egitea, ez? Apustu bat egin behar dugu, eta apustu hau bideratu behar dugu. Baiz, oroar, dantza saioetako ikuslegoa txunditzea lortzen duzu, Bueno, azkenian txunditzea bai, ez dakit hori hitza den, baina bai lortu duna da publiko bat. Gure usten dut aukeran dantza konpainia publiko bat dakala. Bere ibilbide honetan usten dut ikusi dula ja emanaldi jende berdina, baina gehitzen ari dela. Ez dakit igual, azkenian aukeran dantza konpainiaren seioa berezi badakagula, eta bai hori importantea dela, eta bai nire gustatzen zaidan ikuskizun guztiak pentsatzen dela publikoarentzako, ez? Batzutan egiten ditut nire barrutikan ateratzen zaidan guztia, baina usten dut beti ikuspegi dakat publikoarentzako. Batzutan asmatzen dugu, batzutan ez, baina bai dakatela publiko fijo bat eta hori usten dut gero eta gehiago handitzen ari dijoala. Udazkenean, duela gutxi, Argentinan eta Uruguain izan zarete. Zuen dantzako kideak, Aiurri astekarian elkarrizkatu dugu genitun, eta pozez zoratzen zeuden sekulako esperientzia bizitzan zuten, batez ere, han jasotako harrera oso beroa izan zelako. Bai, eske pasada bat ezinezkoa da, ezinezkoa ez baduzu sentitzen, oso ez duzu bizitzen. Bizi beharra dagoela, ez? Hori da, bizitu behar dezula. Kontatuko dizu, ni lehenengo aldizku nintzen dantzari bezala, 95 jo nintzen, ikuskizun bateaz gozategi izloa egin genula, eta arrakasta polita egin genuen. Bueltatu ginen 2011an, ja zuzendari bezala Gernika ikuskizunarekin, eta baita ere ikusi genula arrakasta eta horko nola bizi duten euskal giroa eta nola bizi duten hemendikan juten gehan pasada bat. Eta orain niretako izen da itzelago izen dela, ez dakit hogeita hainbeste urte ondoren, ondikan, porque nik ezagutzen dituen pertsonak batzuk gelditzen dira, baina eren seme alabak belaunaldi berriak sartu dira eta arrakasta handiago izen da. Orduan normala, dantzarientzako izen dela oso unkigarri izen da, por ejemplo, neko etxean dantzatzia, ez? Izen da, gutzako oso, ez dakit, bizitu behar dezu hori kontatzeko.